Etxebizitza pertsona guztientzat oinarrizko eskubidea da. Desjabetzak saiesteko eta inork kalean buka ez dezan, Euskal Herria Bilduk urrengo neurri hauek jarri nahi ditu martxan. Pertsona bat, bere hipoteka ordaindu ezinik geratzen bada, bere hipoteka kredituaren ezohiko etenaldia emango da. Etxearen jabetza, bankutik, erakunde publiko bati pasako zaio, jabetza higiezina azken honek kudeatuz. Aipatutako erakunde publikoak, alokairu soziala ezarriko die hipoteka kredituaren etenaldia eskatu dutenei. Alokairu sozial hori, familiaren erosteko ahalmenaren arabera kalkulatuko litzateke, dirusarreren 115%-era iritsiaz. Emergentziazko egoeratik ateratzean, kaltetuak bere hipotekaren ordainketa berrartuko luke. Berau kudeatu duen erakunde publikoari ordainduz.